Aupa, milesker. Milesker gomitagatik zinez. Zenta baje librari esker muga pasatu dut. Orduan hori egiten dut fite-fite eta gero banoa garagardo baten hartzera hemen gotera zaratean. Zenta bai iparaldekoa naiz. Basen afartara sortzez. Buenan berdin zaizue ez. Lapurdi, basen afarroa, la... Iberoa, iparaldekoa naiz. Biziki untxa. Yeah. Orduan aktorea naiz. Magiz deitzen naiz. Afen, deitzen nintzen. Zenta ez duzue ahoskatzen ahal. Orduan, oso alternatiba sortzaile onak zirezte, eh? Mariz, Magiz, Marize, Marisa, Maria Isabel, Maria Concepción, milagatu naiz. Eta ongi, denak maite ditut. Iduritzen zait, pertsona behi bat bilagatzen naizela. Ulala! Entzun dezue! Esan du, maite ditut, eta ez gustatzen zaizkit. Jo, ez ze polita. Ze poetikoa. Ze ezberdinak diren ipajaldekoak, maskaja da, pastorala, ahdi gazna, ulala, los gabatxos, la tuje fel. Ja, bale. Enaiz hori buruz hitz egitera etorri. Baje librea erabili nahi nuke plataforma bat bezala. Badakit, jende gehiagok elkonkiz begiratzen duela, baina enaute hartu. Baina, badakit. Baina, bederen, ez dut goxerik pasatuko. Bref. Bref da gure ja. Ja. Krisi handi baten erdian gara. Eta argi da salbatzaile bat behar dugula. Eta argi dugu... Ez dela Miguel Bose izan. Ena izni ere, ez baina haute hartu elkonkiz egiteko. Baina senditzen dut hemen dela. Hemen. Bai. Ez, ena izauk duen, baina nori detaile bat da. Prest senditzen naiz. Oso prest. Maria Concepción bilakatzeko. Ogoitak bat garen mendeko Jesu Kristoaren ama. Mesias edo Messi behiarena. Desafio ekolozikoak irabaziko dituena. Gure eusko eko gudaria. Badakit ez dela egesa izanen, baina ipajaldean jatetxeak ostatuak, zinemak eta antzokiak itxi dituzte, eta etxeratzeko agindua seietan da. Orduan denbora asko dut nire burua prestatzeko. Eta metodoa argia da. YouTube. YouTube. YouTube nire pasioa da. Asko eman dit. Fet, dena ikasten alduzu tutorialei esker, eh? Musika, yoga, meditazioa, garapen pertsonala, feminismoa, epidemiologia, bua, txabal! Eta azken astetan, hasi naiz, bideoserie behi bat segitzen, deitzen da, How to make your kids super smart? Inglesez da. Bai, dena hobeda inglesez. Ejan nahi du, nola ezi auk bat mundua salbatzeko, eta ni pobreziatik ateratzeko. Eta hoja, honekin argi da nire alaba geniala izanen dela. Fer, geniala. Baina bai, alaba ejan dut, eh? Zer uste zenuten, eh? Orain arte gizonak utzi dituko poderean eta begirazek kakan garen. Hoitzen zizte Greta Thunbergetaz. Txirikor de luzeekin, begirada gaizto bat botazioan Donald Trumpi, bera. Ebe, ene Greta tipia, mundua salbatzen hasten denean, ipajaldearen horrenean pasatuko da Frank Doloso genondoan. Las Torres Gemelas del Aktivismo! Eta hori, beste gretak etzuen lohtu. Nire eusko eko gudari txikia, euskalduna, feminista, sozialista eta ekologista izanen da. Baina bakarrik ezingo dut dena egin. Badalan asko. Greta pila bat behar ditugu. Eta Frank batzuk konartuko ditugu ere bat. Orduan ideia da, Eko Eusko Training Camp bat muntatzean nire etxean. Trebakuntza kampamendua. Training Camp, baina lasa,
Badakigu ze kaltegarria den estresa. Orduan beti alai, beti kantatuz, Gabi de la Masaren bideoei esker, adibidez. Gabi, I love you. Orduan, bostetan iratzahi. Jaiki, euskaldun guziok, hau zahar neska eta mutiok guazen. Dutxara? Xalala, jiki jiki, xalala, jiki jiki. Eta egun hasten da? Gosaria tenorea da, ama esnea ekolozikoa, irakurri itxaro borda, karmele jaio sabino arana, bazkaria, ta siestara. Siestara! Ordan hori, salbatzaileak behar ditugulako, idatzi Eusko Eco Training Camp abildua eitb.eus elbidera. We need you and your children. Iru, bi, bat, guazen!